Dugu elkarrizketako tartea beraz, gaurkoan Adolfo Txiki Muñoz, elako idazkari nagusia daukagu gurekin. Egunon. Egunon. Zemoguz? Ongi etorri, gurera. Bai. Imutsu. Imutsu bai. Tira, atzako bilera hitz egiten ari ginen, Inigo Urkulluk eta Kintorrak izan zuten bilera horretaz ze balio ematen dioela atzoko bilera horri? Bueno, diskurso oso diferenteak nik entzun dut orain Radio Euskadin Torrari egin dioten elkarrizketa, asko gustatu zait. Eta batez ere guk ikusten duguna da ze alde dagoen hemengo kultura politika eta Katalunian existitzen den kultura politikarekin. Torrak esan du argi eta garbi, erronka bat dutela, erronka oso zaila dela, eta horretarako beharrezkoa dela gizartea antolatua, gizarte estutu behar du administrazioari, begira ze gertatzen den esate baterako gurekin administrazioarekin, gobernu honekin, sinisten du gizarte kritiko batean, eta argi eta garbi izan du, hori egin gabe ez dago prozesurik, ez dago ezer, ez da? Eta nik uste dut horren kontra hemen ikusten duguna da, Urkullu beste proiektu bat dauka. Bere proiektuan ez dago inolako konfrontazio demokratikorik Espainiarekin, eta bere proiektua zertan datzan, gu pentsatzen dugu Urkulluk nahi duela euskal gizartea lokartu. Esparru sozialean eta esparru politikoan ere. Hori da guk ikusten dugun aldea. Ez gaude momentu berean, eta prozesu hori aurrera eramateko gu pentsatzen dugu diagnostiko zuzena egin behar dela, eta hemengo diagnostikoa helarena da horrela. Ez gaude momentu berean eta helburua berdina da, atzo hori zen egiten zen irakurketako bat, erritmo ezberdinak dituztela Katalunian eta Euskal Herrian, baina edozein kasutan helburua berdina edo oso antzekoa dela. Ez helburua ez da bera, ez helburua estatuaren inguruan egiten badu hausnarketa bat, orain dela gutxi egon zen hemen lan ministra, eta esan zuen gizarte segurantza ez dela transferituko. Eta atzo egin zuten Madrilen bilera bat, eta emaitzik gabe. Haiek lehendakariak esaten du bide bat dagoela irekita, baina bide hori jorratu egin da, azken 19 urtetan, eta gu aspaldi esan genuen estatutua hilda zegoela, erreferentzia politiko bezala, eta lehendakariak hori babesa emateko berak daukan harremana estatuarekin, berdin da PP edo PSOE egotea, baina harreman hori babestu nahi du, behar du gizarte hori desitxuratzua, eta behar du gizarte klientelista bat. Eta gu pentsatzen dugu hausnartzeko eta pentsatzeko zer den helaren harremana gobernu honekin, hortik abiatu behar da ondorioak ateratzeko. Zer irituko litzaizuke Inigo Urkulluk bitartekari lanak egingo balitu Kataluniako auzian? Bueno, guk ontzat emango genioke paper horri lehendakariak zuzenketak egiterakoan estatuari zuzentzen badizkio. Eta guk ikusi duguna azken urte hauetan izan da zuzenketa guztiak zuzendu behar dana Kataluniako gobernuak zuzendu behar du. Kataluniak zuzendu behar du. Estatuak ez du zuzendu ezer behar. Eta karo, antolatu dena Katalunian da prozesu demokratiko bat, prozesu demokratikoa eta zibila, horren kontra agertu dira botere guztiak estatuan, politiko, judiziala, mediatikoa, eta horren kontra gure lehendakariak esan duen gauza bakarra, izan da kritika zorrotzak egitea Kataluniako gobernuari. Guk ez dugu hori onartzen. Ze susmo hartzen diozu urtarrilean hasiko omen den epaiketari? Bueno, ikusi dugu orain dela gutxi zer gertatzen den epaileak aukeratzerakoan Espainian, ez da? Alderdiek aukeratzen dituzte, alderdikeriarekin aukeratzen dituzte Consejo General del Poder Judicial, ikusi dugu zer gertatu den auzitegi gorenean, auzitegi gorena, auzitegi nazionala eta auzitegi konstituzionala egingo dute gobernuak, hau da, estatu paktuak egin nahi duena.
eta estatu paktu hori orain ordezkatzen du alderdi sozialista ere, baina beti egon dira ados, alderdi popularra eta alderdi sozialista. Eta berain Ciudadanos, eta begira non dagoen kokatuta momentu hontan eskuin muturra Espainia, eta eskuin muturra bere atzetik darama politika guztia Espainia. Benetan oso kezkatuta gaude horrekin. Eta ez daukagu inolako konfiantzarik tribunal horretan. Tribunal politiko izango delako. Euskadiko aurrekontuetara etorrita bihar bigarren bilera erronda bat hasiko du Pedro Azpiazuk. Ela oso kritiko azaldu da aurrekontu horiekin, zergatik? Bueno, guk egin dugu txosten bat, pentsatzen dugu oso ondo egin da txosten hori, eta merezi duela irakurtzea. Gu esate baterako bat gatoz Azpiazuk esan duenarekin. Azpiazu legebiltzarrean orain dela maregun esan zuen gastu araua gure gizartean jendeak ez daki zer den hori. Eta hori onartu eta gero politika eginda dago. Eta berak definitu zuen gastu araua kamisa de fuerza bezala. Baina gero esan zuen berak ado zegoela gastu arauarekin. Zer gertatzen den gastu arauarekin? Esate baterako diru bilketa hazi egin da ogasunetan, baina dirua ezin da eraman gastu sozialari, zor publika ordaintzera, defizite murriztu behar dela, baina diru asko, inoiz baino diru gehiago haiek egiten dute propaganda, baina gastu araua aplikatzen bada, dirua ezin da eraman horri. Hori lehenengoa. Bigarrena, eskuma politikoa mundu osoan, estatu batuetan, Paul Krugmanek esaten duen bezala, beti defendatu du aurrekontuen arazoa dagoela kokatuta gastuan. Zor publikaren hazi egin da zergatik, gastu gehiago dagoelako. Defizita daukagu zergatik, gastu gehiago dagoela. Ez da egia. Gizarte honetan, hori esaten dutenak gezurti hutsak dira. Gure gobernu barne eta ogasunak barne. Zergatik, alde izugarria dutelako Europarekiko batazbesteko presio fiskala. Hemen, Europan batazbesteko presio fiskala ezartzen bada, hemen autonomia erkidegoan 6.000 milioi euro gehiago lor daitezke. Eta haiek ez dute bide hori jorratu nahi, zergak antolatzen dituztelako enpresarioen alde beti bezala. Eta hirugarrena, eta gu oso kezkatuta gaude munduan eta Europan gertatzen denarekin, guk lotzen dugu fascismoa eta neoliberalismoa. Fascismoa hasi da Europan, Espainian ere, eta fascismoa hasten da neoliberalismo politikarekin nola aplikatzen diren. Eta joan zen egunean, esate baterako Stiglitzek, esaten zuen gauza guretzat oso importantea da, orain Italian planteatu da eztabaida bat, neofascistek Italian planteatu dute eztabaida sakon bat Europarekiko, eta gu esaten duguna da, Europa osoan, Estatu Espainolean eta Euskal Herrian, ea nun dagoen ezkerra, gauza bera egiteko ikuspuntu progresista batetik. Ez bada apurtzen gastu araua, defizita, zor publikoarena, berdin da nor dagoen gobernua. Hori egin dute Europa, Estatu Espainola eta hemengo administrazioek egin dute, eta berdin da nor dagoen administrazioan. Ezin dira gauzak aldatu, hori aportu gabe. Eta gero lehen esan dudan bezala, ez bada egiten erreforma fiskal sakon bat, ez dago inolako posibilitaterik politika soziala egiteko. Eta hor daude beharrak, behar handia daude gure gizartean, naiz eta gobernua propaganda handia egin. Zer uste duzu gertatuko dela? Onartuko dituztela, luzatuko dituztela, edo zer nahiko zenuke gertatzea? Bueno, guk esan duguna, izan da, gu eskumatik ez dugu ezer espero. Ez dugu ezer espero. Haiek esaten dutena da, hau da dagoena. Urte mordo bat egon dira esanez, bizi izan garela gure ahalmen gainetik, eta hori izan zen leloa, krisia hasi zenean, hau izan da sakeo bat, eta gu benetan eskumatik ez dugu ezer espero. Espero dugu eskerretatik. Eta eskerra esaten dugunean, ikusten dugu eskerra politikoa, eskerra soziala eta eskerra sindikala. Eta guk pentsatzen dugu modu koral batean hori antolatzen bada,
badago posibilitaterik hori kultura, pedagogia, jendeari erakartzeko proiektu alternatibo bat sendotzeko. Horregatik aurrekontuen inguruan, elak esan duena izan da, bi gauza bat ezkerrari zuzenduta. Ez utzi albo batean sindikalismoari. Eskumak ezkerrari eskatzen diona da, albo batea utzi sindikatuak. Nahi baduzu zertifikazio bat, nahi baduzu hori banaketa bat existitzen den botere honetan kudeatzaile bat izateko, kudeatzaile, ez politika, kudeatzaile bat izateko, albo batera utzi sindikalismoaren eragina, ela eta laben arteko egin dezakeguna, albo batera utzi, eta egon prest gauzak egiteko. Esan diogu, ez egin hori, ezkerra ikusten badugu Europan zer gertatu den, argi eta garbi ikusten da ezker sozialdemokrazia guztia irrelevantea dela, politika egiterakoan, eta bigarrena, eskatu diegu argi eta garbi aurrekontu neoliberal eta antisozial hauei ezetz borobila ematea. Beraz, uste duzu ez dituztela onartuko, dozein kasutan eskuma horrek ezkerraren babesari izan behar duelako aurrera egiteko. Alderdi Popularrak baldintza bate jarri du mahai gainean eta gaur gaurkoz dauden proposamenak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosen. Baina normala da, Alderdi Popularraren babesa lortzea normala da, haien aurrekontua dira. Ez da ezer aldatu. Irakurtzen badira aurten aurkezten dituzten aurrekontuak, oinarrian non daude kokatuta. Lehen esan dudan, markoa da gastu araua Rajoirekin EAJak adostu zuena, eta oinarria da, azken reforma fiskala, joan zen urtean, PPrekin hemen adostu zutena. Hori aldatu gabe, zein den argudioa babesa emateko esker ikuspuntutik aurrekontu hori, eta guk benetan horregatik diogu. Erreferentzia alternatiba bat mantentzeko alternatiba, sostengua emateko alternatiba bat asko kostatzen zaio, ez da bater erosoa. Eta ez da erraza. Baina bide hori jorratzen ez bada, zailagoa izango da. Eta batzuek egiten dute politika ezer gertatuko ez baliz bezala. Eta gauza asko gertatzen dira gure gizartean. Eta Espainiako aurrekontuei dagokionez, zer uste duzu egin beharko lukela Pedro Sánchezek, luzatu, hauteskundak ditu? Bueno, lehen esan dudan bezala, gastu araua, zor publikoa eta defizit onartu eta gero, aurrekontuek galdu dute erreferentzia mundu honetan. Lehen zeukaten erreferentzia marko horrekin pizka bat desagertu eginda, ezta? Hori alde batetik. Gero, Alderdi Sozialistak egin du akordio bat Unidos Podemosekin, eta akordio horretan agertzen den kontu printzipalenak aurrekontuetatik kanpo daude. Esate baterako, soldata minimoarena. Soldata minimoa ez dira aprobatzen aurrekontuetan, hori kanpoan egiten dira. Eta reforma laboralaren inguruan agertzen diren gauzak, hori ez da aprobatzen aurrekontuetan. Aurrekontuen kontuak Espainian, Unidos Podemosek guk irakurri genuen zeintzuk ziren bere eskaerak, sinatu duen akordioa oso urrun dago, referentzia horretatik, markoa ere onartzen dute, markoa gastu araua onartzen du eta guzti hori, eta ez dakit, gero baldintzatuta dago, erabat baldintzatuta dago Kataluniarekin, eta katalanek esan dute, bai PDKtek eta bai RZek ez diotela babesik emango aurrekontuetan, ez dakit zer gertatuko den. Autonomoei dagokionez, Espainiako gobernuarekin aurre akordio bat dago, autonomoen oinarrizko kotizazio hori igotzeko zer iruditzen zaizu, ze onura ekarriko luke honek? Bueno, guk sindikatuan ez daukagu antolatuta autonomoak, nik egitekotan egingo nuke hausnarketa orokorragoa. Eta da, gizarte segurantzaren etorkizuna baldintzatuta dago, eta batez ere baldintzatuta dago, azken urte hauetan erreforma desberdinak egin dira, oso gogorrak, batzuk izan dira soldata bera eramateko, eta jarraitzen badute indarrean erreforma horiek, oso zaila izango da sostengua ematea. Prestazio publikoak eta jubilazioak, pensionisten eskubideak lotura guztia dauzkagun soldatekin. Eta gu oso kezkatuta gaude horrekin. Soldatak bera joaten dira,
eta jarraitzen badu hori, ez dago sostengurik horretarako. Beste gauza bada, kotizazio sozialekin zer egiten den, eta faktor de sostenibilidadea eta guzti hori, horretan ere gauza batzuk egin dira esaten dute egingo dituztela, baina nik aipatuko nuke bitxia dela hori Pacto de Toledo horretan, hor egiten diren elkarrizketak eskutuak egiten dira, ez dira publikoak. Eta hori demokratiko ikuspuntutik salagarria da gure ustez funtzionamendu hori. Osakidetzak 78 neurri proposatu ditu datozen lan eskaintza publikoak bermearekin egin daitezen ziurtatzeko. Elak esan zuen bere lehen hausnarketan Osakidetzak ez diola amaierarik eman nahi ustela den sistema bati. Zein da beraz konponbidea, zein da elaren proposamena, zein neurri hartu beharko ziren? Bueno, aztertzen badugu gobernuaren papera horretan, hasi zen ezeztatzen, hemen ez da zer gertatu, dena ondo dago. Gero komisio batzuk edatu zituen, gero aditu batzuk mai gainean jarri zituen, ikerketa batzuk egin zituen, eta orain esaten du ikertzen ari dela, operen sistema aldatu ala ez aldatu. Gertatu dena oso gogorra izan da, eta gobernuak eta sailburuak gu baino beto daki zer gertatzen den oposizioetan. Batez ere, medikuntza eta jefe de servicios paper jokatu izan dituzte horretan. Hori aldatu gabe, OPEak ez daukate etorkizunik ikuspuntu, merito, kapazidad eta guzti hori bermatzeko, ezta? Eta ez dakitze egingo duten legebiltzarrean, ez dakite legebiltzarkideek antolatuko duten ikerketa komisio bat, horren inguruan, baina guk eskatu genuen gobernuari sailburuaren dimisioa, merezi du, ardurak ditu berak gertatu denean, eta ez du egin. La Navalen inguruan galdetuta etorkizun beltza horre ikusten zaio, baina oso irakurketa ezberdinak ikusi ditugu azken egun hauetan, onbait inbertsoreak egon daitezke interesatuta daudenak, baina esan da baita ere, batan bat interesatuta badago ere langileak kaleratu eta berriro kontratatuko lituzkela beste baldintza batzuetan, zein litzake konponbide idealena? Konponbide idealena da publiko izatea. Lehen zen bezala. Gogoratu behar da nun hasi zen eta noiz hasi zen arazoa. Arazoa 2005an hasi zen, garai hartan Alderdi Sozialista zegoen gobernuan eta berak erabaki zuen privatizazioa. Eta hor hasi zen arazoa. Gu garai hartan esan genuen privatizazioarekin arriskuan kokatzen zutela ontziola. Eta hortik aurrera hemen gertatzen dena, ematen du gertatzen dena dela bakoitza bilatzen du ea bere ardurak nola difuminatzen diren, ezta? Alde batetik Tapia bilerak egiten, beste aldetik etorri da industria ministra bilera bat egiteko. Benetan gobernuek daukaten ardura da ea nola bermatzen den lehen egiten zena, ontziol handi bat da, eta horretarako hasieratik elak esan zuen zein zen arazo potoloena da finanziazioa handia behar da hori aurrera eramateko, eta gero ontziola horretan kudeatzaileek arazoak edo akatsak egin dituzte. Horren inguruan ardura dituztena dira alde batetik Espainiako gobernua eta beste aldetik Eusko Jaurlaritzak, eta haiek bermatu behar dute inbertsore, bermatu behar dute ontziolaren etorkizuna. Baina Europak dio hori ezin dela egin, ez da erreskate publikoarena? Ezin dira gauza batzuk egin, baina beste gauza batzuk bai. Eta zalantzan daukaguna da, egin dezakeena ez du ematen egin nahi dutenik. Diesel eta gasolinaren inguruan azken egun hauetan ere kezka sortu da batez ere automozio sektorean, Espainiako gobernuak proposatu duen neurriarekin 2040rako diesel eta gasolina merkatutik kentzea, horrek langilei dagokionez zer suposatuko dute, kezka dago sindikatuen artean ere bai? Bueno, kezka bai, betidanik egon da kezka, baina kezka nagusiena momentu hontan da, benetan ontzen badugu
aldaketa klimatikoa hemen dagoela, eta ontzat ematen badugu adituek esaten dutena, hemendik 10, 15, 20 urte barru zer gertatuko den klima aldaketarekin, ez badira hartzen erabaki sendoak, arriskuan jartzen da gure zibilizazioaren biziraupena. Eta horre markatzen du ildo nagusia. Guk garrantzia handia ematen diogu horri, eta horrek behartzen gaitu gu eta beste batzuek erabakiak hartzeko. Eta benetan hortik abiatu behar dugu hausnarketa bat egiteko, bestela gure mundua ez dauka etorkizunik. Eta batzuek hori horretan kokatzen dituzte beti aztertzen zeintzu diren enpresen interesak. Eta enpresen interesak, esate baterako Alaska, Trumpek zer egin nahi du, egiten du. Eta trumpistek egiten duten estatu batuen, ez dauka inolako interesik klima aldaketarena eta klima aldaketarena gehitu behar zaio hori, dauzkagun betiko kezkei gehitu behar zaio horri, kezka oso importantea delako etorkizunean. Gure sindikatuaren behintzat horrela da. Elsa? Zenbat gauza, eskerrik asko. Zuri. Oso interesgarria da, oso interesgarria izan da. Aurreko egunean entzun nuen zuri egiten ari ziren elkarrizketa bat, eta oso, niretzako oso, ez dakit, baina, oso interesgarria esan zenuen nola, nik pentsatu dut ez, badakit aurrekontuak politikoak direla, hau da, ez dira zenbakiak, ez dira matematikak bakarrik, baizik eta politika da, eta erabaki politikoak dira. Eta esaten zenuen, Eusko Jaurlaritzak egindako aurrekontuak eskumakoak zirela, eta nik bat nator, eta aipatzen zenuen nola X bilioi, izan bilioi, naiz eta eskerreko politikei emon, hala ere eskumako aurrekontuak izango zirela, ezta? Eta gaur gastu araua hori aipatu dozu eta niretzako bai hor dago koska, baina nire ustez orain gastu arau hori oso lotuta dago, azkenean oso ondo azaldu dozuzuk, bai Espainiako gobernuan, bai Eusko Jaurlaritzan ere, ados daude, marko hori horrela izan behar da. Orduan, zer egin behar da edo zer egin dezakegu marko hori aldatzeko? Non dago, non ipini behar ditugu indarrak, bai sozialki, bai politikoki, bai arlo guztietan marko hori apurtzeko? Markoak esaten duena betetzen ez da ezer aldatzen. Eta berriro diot, eskuma politika bat dator horrekin, bai PP, bai PSOE. PSOE esate baterako, Lopezi, orain dela 4 urte lehendakaria izan zenari, galdetzen zioten elkarrizketa batean, norekin pentsatzen duzuzuk euskal aurrekontuak onartu behar direla. Eta berak erantzun zuen PPrekin. PPren, benetan, markoa, aurrekontuak egiten dira marko batean. Eta markoa onartuta dago Alderdi Sozialista, EAJ eta PP. Eta hortik aurrera, gauza bada, ze zaila den gastu araua apurtzea. Eta lehen aipatu dut, bitxia da Italian gertatzen dena. Eta paradoxa, Europa osoan, lehenengo herrialde, neofascistek, planteatzen dute apurtzea hori, establishment europeo planteatzen duenarekin. Bitxia da, eta ezkerrarentzat mezu zuzena da. Arauak betetzen, ez dira arauak aldatzen. Hori da, bat. Bigarrena, naiz eta gastu araua bete, badago beste alternatiba bat, eta da politika fiskala. Zu politika fiskala aldatzen baduzu, eta lehen esan dut 6.000 milioi daudela hori bataz besteko aldea Europarekiko, zuk
zure basea, zure oinarria aurrekontuak egiteko handitu dezakezu, baina haiek ez dute nahi. Eta hori legala da, ez dago inolako problemarik, ez da inor Europatik etorriko esatera, hori egin daiteke, baina ez dute nahi. Hori da alternatiba posible bat. Esate baterako, alternatiba posible bat izan ze Peperekin joan zen urtean adosteko, zerga enpresarioentzat murriztea. Eta egin zuten. Eta bitxia izan zen, lortu zuen, Alderdi Popularrak lortu zuen EAJ-rekin lotu aurrekontuak eta politika fiskala. Eta orain planteatzen dituzten paperetan, guk ikusi ditugunetan, hori ez da agertzen. Ez da agertzen politika fiskala aldatu behar dela. Ez bada egiten bata, eta ez bada egiten bestea, ze gelditzen da? Onartzen dugu, eta Urkulluk esaten duen bezala, eta guri esaten diguten bezala, hau da dagoena. Deriz alternatif. Ez dago alternatibarik. Ezker politikoa sartzen barda horretan, drama izugarri bat izango da ezkerrarentzat. Iker. Bai, egunon, tira, gauza agerikoa da, azkenengo hamarkada honetan, krisiaren aitzakiarekin, langileon eskubideak murriztu eta langileon bizibaldintzak okertu egin direla, nabarmen. Eta ez dira gai izan hori eragozteko, ezkerreko alderdiak, mundu guztien eta baita Euskal Herrian ere, ez eta langile antolakundeak, sindikatuak eta bakoitza bere harturarekin, baina guztien artean ez dira hori eragozteko gai izan. Eta kontuan hartuta, zure sindikatu Euskal Herriko potente dela, ez dakit horren inguruan ausarketa egin duzuen edo tira baloraziorik egin duzuen edo tokritikarik. Eta gero bestetik, ematen du, hemen bueltan beste krisi bat daukagula, jakin berri dugu Alemaniaren barne produktu gordinare murriztu egin dela, eta tira, zeo zer badatorrela, eta jakin nahiko nuke, ia horri aurre egiteko, oraingoan bai aurre egiteko, prest ote gauden edo berriro lehengoan gabiltzan. Lehenengo ari buruz, nik esan nahi dudana da, gure gizartean nori asola dio esplotazioak. Eta guk ikusten duguna, erretolikaz aparte, eta ari naiz hitz egiten gobernuetaz, haiei ez. Haiek, esate baterako, greba bat konbokatzen duzunean, emakumeen eskubideen alde, emakumeak, martxoak 8, instituzioen paperak, kartelak, hori bai, baina gero, dena ahaztu. Zuk konbokatzen duzunean greba bat erresidentzietan, gobernuak nola erantzuten du? Zerbitzu minimoak inposatzen. Ez dago arazorik. Eta esaten du, hori ez da nire arazo. Hemen gertatzen zen bezala, eta orain Gipuzkoan erresidentzietan gertatzen den bezala. Orain daukagu esate baterako greba bitxi bat, hemen Bilbon, bi hoteletan, emakumeak, etorkinak, 15 herrialdeko jendea dira. Zer eskatzen dute? Arazo guk azaldu dugu ze arazo daukagun lan harremanetarako hemen inposatzen badira estatalizazioaren bitartez Espainiako hitzarmenak zer gertatzen den. Eta aipatu ditugu bi adibide. Bat, hoteletan emakume bati, gizon bati, etorkin bati, gelako 2,5 euro. Esplotazio hutsa da. Badakizu zer esan duen Eusko Jaurlaritzako arduradun batek? Gure greba, langileon greba, kutrea dela. Oiukak egiten direlako, paperak kaleetan daudelako, eta enpresak egin duena izan da, klientei eman die paper bat, eta eskainen zaizkie klientei tapoi batzuk belarrietan jartzeko. Soinua edo zarata ez entzuteko. Hori da, enpresen alternatiba eta Eusko Jaurlaritzaren alternatiba. Nik horretaz esango duke, narratiba baikorra dago lan munduan, naiz eta narratiba hori edabidetan asko ezagertu. Eta nik aldarrikatzen dut, gure gizartean, benetan, behar dugu Michael Moore bezalako zinegile bat, narratiba baikorrak egiteko. Porque azken finean nik ez dakit zer gertatuko den, beste krisi bat etorriko den, ala ez den etorriko, baina naiz krisia egon edo krisia ez egon, dena da indar korrelazioaren kontu bat.
Eta guk ze irakurketa egin dugu krisi honetatik, zaindu behar dugu gure identitate kolektiboa. Ez badugu lortzen identitate kolektiboa sendo bat, galduta gabiltza. Eta patronalek orain gaur bezala, zebek esan du, adegik esan zuen ere, bere kultura politika, pertsonak lehenengoa eta guzti hori, ez haiek nahi dutena da langileok banan-banan. Eta gu identitate kolektiboa landu behar dugu. Krisia egon, ala ez egon. Esteban. Egunon, Muñoz jauna, a ber, sarritan duka sentsazioa ela guztien kontra dagoela. Ez. Sentsazioa da. Ez. Hiru galdera ingo izkizute, lehenengoa da, eta lehenengoa aipatuko gainera, Ortuzarrek duela denbora gutxi esan zuena da. Benetarela dago obsesionatua Eusko Jaurlaritzarekin, obsesionatua dago Eusko Alderdi Jeltzalearekin, galdera izango litzateke lehenengoa, galdera retoriko modua, ez da? Bigarren, hau da, jakina da, sindikato soberanista bat dela, baina soberanista izateak suposatzen du, soberanista ez direnekin ezin dela adostu, ezin dela paktatu, ezin dela akordio iritzi, bai alderdi edo bai sindikatoekin. Eta hirugarrena, ela bultzatzen du frente sozial bat momentu honetan, soberanismo horrela emateko mobilizazio soziala da irtera bakarra. Hiru galdera horiek egingo nizkizuke laburlako. Ja, elkarrizketa baterako ematen du. Gu ez daukagu inolako obsesiorik benetan, Guk saiatzen gara gure irakurketak egiterakoan egiten ditugu txostenak, azaltzen ditugu gure posizioak, baina ni gauza bat gure jarrera azaltzeko. Guk 3 aldiz eskatu dizkiogu bilera Urkulluri. Estatalizazioetaz hitz egiteko, gauza desberdinetaz hitz egiteko. Ez dituen hartu. Ez da bilera ere gurekin. Behin, etorri zen gure gana, gobernutikan, pertsona bat planteatzen ea posible den bilera bat, bera eta biok, bilera bat egiteko. Nik esan nion, normala den bezala, gu ez daukagu inolako problemarik bilera bat egiteko, eskatu dizkiogu eta ez ditu onartu. Eta esan genion baietz. Egun horretan bertan elak eman zuen prentsaurreko bat gobernuaren aurrekontuak kritikatzen. Hori orain dela urte eta piko. Eta Urkulluren erabakia izan zen, posizio horrekin, elaren posizio horrekin, ez zegoela baldintzarik bilera egiteko. Gu prest geunden bilera egiteko, berak esan zuen posizio. Horren atzean, nik esan nahi dudana da, zer dagoen? Eusko Jaurlaritzan nahi badu elarekin, elak galdu behar zuela bere autonomia kritika egiteko, hasieran esan ditudan gauzak. Torrak elkarrizketa horretan esan du, ni horren joango naiz ikasleen gana esango, estutu administrazioa, estutu. Osea, Torrak defendatzen du gizarte antolatu bat, kritika eta antolatua eta parte hartzailea. Urkullu dago hortik oso urrun, ez du horretan sinisten. Urkullu sinisten du klientelismo hutzean. Eta guk ez dugu parte hartuko klientelismoan administrazioaren. Hortik aurrera, eskubide osoa dauka gobernuak kritikatzekoela. Eta elak gobernuari. Bat, hori autonomia. Gero, esparro soberanista, frente soziala eta hori, orain planteatu duten prozesu horretan, autogobernuaren ponentzian, eta oinarri horiek EH Bildu eta EAJaren artean, gu gauza batzuk esan ditugu, pero bat oso zuzena. Guk ez dakigu prozesu horretan interklasista den ala ez. Eta esan diegu, bai EAJari eta bai EH Bilduri, interklasista baldin bada, joku arau demokratikoak bermatu behar dira. Kontraesan izugarria da, interklasista izatea eta oposizio frontala gu neutralizatzeko, gure gehiengoa, langileon eskubidea, gehiengoa daukagu, eta gehiengoa, haiek izaten dute, gure gehiengoa defendatu, gurea ere, bai? Eta gu planteatzen diegu, ze paper, gu planteatzen diegu, ea benetan behar gaituzten, eta ez da sumatu, ez da ikusten behar gaituzten. Eskerrik asko, gurean egotagatik, Txiki Muñoz, 10:08 minutu ditugu, nahi duzunera arte. Ondo izan. Zuei. Albisteak orain, Xabier Usabiaga.
Polizia, gehiegikerien biktimei babes emateko legearen erreforma gaur hasiko du bere ibilbidea legebiltzarrean. Ordu honetan oraintxe bertan ari dira eztabaidatzen EAJak eta PSek bultzautako erreforma. Carmelo Barrio popularra ari da ikusten duzuenez, PPren kontrako jarrera azaltzen ordu honetan. Legearen erreforma Jaurlaritzak eta Sánchezen gobernuak hitzartu zuten auzitegi konstituzionalean aurkeztutako helegitea bertan bera uztearen truke.